Ortzimugak zabaldu du itsasoa. Sormenez busti ingurua. Sormenez gorpuztu olatua. Forma eman eta desegin. Forma eman eta berregin. Ikusleak bere egingo du gerora sentikortasunez. Ikusmira zabaletik begirada zorrotzera. Hartu eta eman. Sortzailearen pentsamendutik hartzailearenera. Eskutik eskura. Forma eman eta desegin. Forma eman eta berregin. Harremanean. Hartu emanean. Hau txarto dago. Hemen. Ematen badiazu bat, mesedez. Orduan ze katalogoak dolatu egin behar dira, ez? Non daude? Ni baditut batzuk, beak beste batzuk eman ditu. Venga, ba. Bueno, behintzat ez dugu jarriko oso hola, eh? Pixka bat okerragoa igual hobeto. Hortxe, a ber. Mira, bueno, kendulik, eh? Euskal Eskultura Bizirik proiektua berez sortzen da pedagogia, artearen pedagogiaren planteamendu batetik. Eskultura eta artea orokorrean ikasleengana nola hurbildu eta batik bat kasu hontan bezala herritarrengana nola hori da, bertaratu. Proiektu honek ekartzen gaitu gaur egungo artearen egoerara, nun badauden beste artista batzuk eta beste bide batzuk jendeak ezagutzen ez dituenak. Pentsatu genuen herrian Oiartzunen zehazki bi erakusleku oso egokiak genituelako, eskultura batzuk eta eskultoreak ekartzea, eskultoreak ere parte hartu dute proiektu honetan barruan, eta horrekin bide horiek landuz, nik uste dut bideratu dugula jendea artea oso hurbiletik ikustea, eta ez hain urruti eta hain elitista askok uste duten bezala. Eta batik bat herritarren hurbiltasun hori, herriko espazio, esango nuke, eskulturarako behintzat erabiltzen ez ziren espazio horiek, martxan jartzen eta ahalbidetzen. Bi izan dira oso ezberdinak eta gainera bakoitzak bere kutsua izan du. Adibidez, Kaperan egin dena espazio itxi bat da, eskultura txikiagoak, eta gainera, erretaula batekin, erretaulak atzean eskultureak ditu, eta orduan eskultura lan bat da, ez da bakarrik lan erlijioso bat. Erretaula hau da Gipuzkoan Jeronimo de Larrearen lanen artean osorik gordetzen den bakarra. Berak, 13, 14 bat erretaula egin zituen bere garaian, hamaseigarren mendearen hondarrean eta hamazazpigarren mendearen hasieran, baina horiek sakabanatu, galdu, ez dira gorde. Erromanismoa esaten zaio, imitatzen duelako edo jasotzen duelako Miguel Angelen eskulturaren inguruko miresmena. Irudi guztien adibidez kanona luze xamarra da, 80 bat buru. Irudiak guztiak dira sufrimendurik gabekoak, idealizatuak daude. Baina era berean, beraien gizatasuna edo emakumekotasuna erakusten dute. Adibidez, daukagun Madonna, bigarren gorputzean, ez da ama birjin, goratu, koroitu bat. Emakume bat da haurra besoetan daukana. Badago baita ere elementu bitxia eta da San Sebastianen biluzia. Eskultoreak aprobetxatzen du gaia, giza anatomia ezagutzen duela eta hori oso modu goxuan aurkeztekoa. Ez dago minik, ez dago odolik. Orduko belaunaldian Maisutasuna da erakargarri egin zaiguna guri, eta lortu dugula uste dut elkarrizketa bat garai hartako belaunaldiak eta oraingoen artean. Azken ahalegin hontan Pago Artek erakutsi duen ahalmena, jende oso anitza eta oso lan desberdinak elkartzeko, xede honen inguruan, gogoa ematen du bide hortan jarraitzeko. Bueno, ba, hemendik ikusiko dugu ere bolumenak nola gelditzen diren, eta gero ze Bai. toketatzen ditugu pixka bat gehiago. Orain kenduta daukazu ere. Orain kenduta daukate. Nahi zu sartzea. Edo joango zara zuk sartzen gutxinaka igual? Bai, baina nik zuria ja hola uzten dut. Bale, bai, utzi jarrita, bueno, probatuko dugu. Lehenengo probatuko dugu utzita eta gero hurrengoan probatzen dugu zuk igotzen gutxi gora behera. Bale, ba, banoa. Bale. Aldare erromanistatik aldaera garaikidera. Gorputz bakarrera. Forma berriak sortuz, ukituz, sentituz, askatuz. Tutuen akordetatik doinu berriak jotzera. Batzuen eskutik denon eskura. Etorkizunera. Ze moduz neskak, nola izazte? Zein bertzute? Nahi zute bai, hor pintza bat heltzea. lotzeko? Itxoin, eh? A ber, probatu. Nahi zute pintza jarri? Ez. Ez nahi dugu hau tuboa jola pegatu bezala. Korapilotxo batin, ados? Bai. Zinta jarriko jogu nahi zute? Berriz bueltan eman. Bai, igual zintakin probatzegu pixkat. Jarriko dizue zinta pixkat? Ta hemen jartzeko zinta pixkat heltzeko. Hola? Hola nahi zute? Bai. Zuek esan, eh? Bai. Venga, ba, moztu. Ez hola geldituko dira. Baina igual, Bai, eta gero, bestela jartzegu, jarraitzegu gainetik eta. Bai? Bai, ya está. Guk bai nahi genuen izatea euskal eskulturaren erakusketa hau ez bakarra helduentzako gauza bat, bai nahi genuen haurrak ere nolapait parte hartzea. Haurrak eta nerabeak ere bai, ze askotan nerabeataz ahaztu egiten gea. Eta kasu honetan parte hartze aktibo bat eduki dute, ez? Ba, eskulturak sortzen eta materiala bildu genuen, egia da, berrerabiltzeko material anitza eta ezberdina nahi genuen plastikoa, nahi genuen kartoia, nahi genuen latak, jostailuak, bueno, denetik. Haurrak, nerabeak ikusi zuten material hori, beraiei eman zitzaien aukera, beraiek ere ez bakarra sormenian, baizik eta pentsatzea ze materialekin jolastu nahi duen, ze materialekin lan egin nahi dut, ez? Ekarri zituzten moialak, ekarri zituzten plastiko, koloretako plastikoak, eta hantxe, momentuan, zutabe bat, guk egia da zutabe bat oinarri bat osatu genuen, eta oinarri horren baitan, beraiek jundia antolatzen, nahi duten hoi. Eta ikusi da, ez, oso emaitza ezberdinak atera dira, gozatu dute, lanian, gozatu dute, eztabaidak egondu dira, nik hau nahi dut, nik beste hau, horrek eman die ikasketa bat, ez, komunikazio bat, hitz egite bat, beraiek, aipatzen zutenez, oso pozik ibili dira, utzi zaie, sortzen beraien, irudimena lantzen, beraiek nahi duten hori aurre ateratzen. Guk bai uste dugu aisialdia erabat hezitzailea dela, eta haurrak jolasian, lagun artean, ikasi egiten dute eta ez egiten dira. Eta kurioso izan du da, haur hauek beraiek etorri ondoren erakusketa ikustea, azaldu di arratsaldean, atxona-amonakin, gurasoakin, anai-arrebakin. Jo, eta niretzako izan du oso interesgarria, ez? Transmisioa izan du da aldrebes, txikiak ekarri dituzte helduak erakusketara, ez? Aldrebes denean, holako gauzeta normalian gurasoak eramaten dituzte haurrak, ez? Eta kasu honetan niretzako bai da deigarria, haurrak ze ondo pasa duten, zenbat gozatu duten, zenbat ikasi duten, eta nola etxekoak ekarri dituzten, beraien ustez gauza zoragarri edo eder bat, ez? Ze bestela ez zituzten ekarriko, ez? Argi dago ez zituztela eramango erakusketa ikustea, ez? Hemen dira, zenbat? 15, ez da? Bai. Gogoratu, 15. Venga ba. Goazen hau hartzea eta 15 hementxe. Venga. Goazen. Maleta hau, ni uste dut ondo dagoela, eh? Ze esaten duzu, Teo? Ondo dagoela edo Bai, ondo dago. Pixka bat, bai. Uste duzu baietz? Bai. Bai. Ondo. Bueno, hemen daukagu. Eta orduan, goazen hau moztea. Teo, hartu erramenta eta emaiozu hementxe. Kontuz nere behatzakin, eh? Eupai! Oso ondo. Orduan, hemen daukagu lehenengoa. Eskultorea beak oso proiektuan sartu dira hasieratik eta oso bertan izan dira, osea, proiektuaretik oso bertan izan dira. Eta gertatu da ere, kasu berezi xamar bat, eskultorea beak egon direla, erakusketak zaintzen. Txandaka eta hola inplikatu dira jendearekin eta bere obra azaldu dute, bere presentziarekin, baina baita ere bestiena ere. Eta horrek esan nahi du, halako talde lan bat bezala sortu dela, eta hori oso interesante izan da. Eta ikusleak ere hori dena sumatu du. Gaztetxoak, haurrak, gurasoak, aitonak, eta eskultoreak beak hurbildu dira eta halako, jakin edo ikusmin bat sortu da. Bide hori lantzea, jorratzea eta zabaltzea oso garrantzitsua da, zergatik hola herrira bihurtzen du, elitista, lehen esan dugun bezala, pixka bat mundu, berezi hori, ez? Bakarrik galerietan dagoena edo museo handietan, ez? Nik erakusketa egin ditut, batian eta bestian, eta gero, nik Oiartzunen jaioa, nik nere, emozioa beti jaioa izan du dia, Oiartzungo ibaian, eta jakintzia Oiartzunen bertan egingo etela da erakusketa bat, hasteko ja izan duzan kriston emozioa netzako, ez? Emozio, ni dakaten emozio horiek, bete eta gorde, zeatik nik askotan egiten duten eskulturak, nik konturatzen naiz, hor dagoztela, oan dela igual, 40 urte. Eta iritsi da momentua hoi ateratzeko, horrei bizitza emateko. Oiartzunek egin duna, hoi beharrezkoa izango litzake beste herritan ere egitea. Ekoizlegoa oso garrantzitsua da, gauza guztietan, baino artean ze esanik ez, asko zaindu beharra den gauza bat da, errestu egin behar zaio, eta hori nik uste dut erakusketa hauekin Euskal Eskultura Bizirik proiektu honetan lortu dela. Eskulturak ikusteko modu asko daude, eta jendeak bakoitzak bere eskubidea dauka nahi duena esateko eta nahi duena sentitzeko. Baina momentu hori da importantea, ez pasa eskulturaren onduan nola Pasa eta ikusi pixka bat, baizik gelditu eta zerbait esan. Ja horrekin ja helburua beteta dago, zeren atzian, eskultore bat dago eta komunikazio bat ten bila dabil bere lanarekin. Orduan, claro, erantzunak izan daitezke, eskultoreak beak sortu nahi ditunak edo ikusleari bururatzen zaiona, eta ondokoari esaten dio, hau zea, do, hau, bueno, hau ne zakurrai zea bat jarri buztanian eta honek, hau pintatzeik eta, ez? Holako kasu asko daude, baina baita ere, antzekotasuna bilatu nahi dienean, edo materialari kasu egiten zaionean, edo testurak ere zeintzuk dian, eta holako elkarrizketak, sortzen dira. Eta hori da interesantea, geratzea momentu bat behintzat, eta saiatzea eskulturaren barruan sartzen. Begiz, ikumenez, entzunez, joaz, edo besterik gabe beste albokoarekin komentatuz. Emakumeak, garrantzi handia izan du, artearen barruan, baina ez da ezagutzera eman. Hori da gertatzen dena. Orduan guk, nik uste lortu dugula emakumeen presentzia hau zabala izatea, proiektu honen barruan, ze ezagutzera eman da jendeak ezagutze ez duen alderdi hori, emakumearen ikuspegi hori, ez? Eta horiek, balorean jartzea gure helburuetako bat izan da. Dagoena berpiztu. Zutitu. Alez ale, harriz harri. Begiradei solasean aritu. Espresioa bere forma guztietan, aldakor, tente baina hauskor. Behin betikotik behin behinekora. Errespetuz. Haizeak ekarri bezala eramango du. Arnasari utzi eta gelditze bat. Une bat. Kontakizun bat. Jolas bat. Sortu, sentitu, eraldatu eta desagertu. Naturaren oreka.